Opa, uy, me encantó. Opa. Epa, gaixo. Bueno, ni miren. Opa, Ibai. Ibai, gaixo, Ibai. Zemoz? Ondo. Hemen harrapatu zaitut. Bueno, deko toin bilera bat, así que... Apresak azabiltza. Bueno, gabiz preparetan apur bat osatako jaiak, eta, bueno... Nola? Osatako jaiak? Osatako jaiak? Ez ditut ezagutzen. Joder, me cago en la ordiga. Ai, ezagutin behar ditut? Bueno, bai, ontxe bertan ikusi aldoz, así que... A, baina ez zer dau, kartela iten ez zetena? Baina, Ibai, gauza bat, esango izut hemen, San Juanak jartzen du. Ba, San Juanetan, dire? Ni hemen irakurtzen ari naiz, behira. San Juanak, eta gaina, ekainak 16-17. Bai, hori. Ja, San Juanak dire 23-24 bebaiten dugu zor jaiek, baina, bueno, horreko asteburuen da gogorrena, ez? Azkenan agurainen eta Gasteizen dire San Juanak bebai. Eta, bueno, ba, eskentzeko publikoa behintzat, aprobetxetan dugu eta horreko asteburu. Aizuet, ikusi ez zue, adibidez, ekainak 16-17, ze santu dan, ba, San Queremos. San Queremos, ba, jazta, ez? Gure dugun, Daituko dugu haber ze santu dan egun urtan? Bai, bueno, bai. Ekainak 16 santua. Santa Teresa de Portugal. Santa Teresa de Ozaeta. Hori da, Santa Teresa de Ozaeta. Santako Santa Teresa. San Juanekin. Eta Santa Teresa nahiko bikote polita dat, ez? Oso ondo, polita. Eta hemen ikustetena da, gauza pila bat azkazuela. Ekainak 16an, aurrezkoa eta bertsoak, abeko. Bai. Zuk aurrezkoa, zemoz? Ez. Ez, aurrezkoa ez, bertsoak bez. Eta, bueno, afal ondoren, errome ja, aurritezu dantza. Bai, bai. Afaia eta gero bai. Bai. Patxaran hartu eta gero bai, ez da? Ez dote daten. Ez dote daten? Gura izotzekin. Kon kolorante. Hori. Ui, bier pong, erriko ja. Bai. Bier pong. Bier pong, la. Bueno, ez dakit, deko zuen borea. Bai, ni hemen txenabil, oza, eta ezagutzen, eta zurekin... Bueno, ba, iten dugu eta holan ikusiko zu. Ah, bai, eh? Bueno, hartu dozuz pelotak eta basuek eta... Bai, hau beer point, bai, baina... Bai, bueno, etorri, etorri, eta antza ikusiko zu. Pong, hau da, pong! Ba, ipini horriru... Hemen, hola. Ba, bat, eta nik ingo gardine hemen. Hola, ondo? Bai, bete behar dire horreik basuek, ikustea dela alkoholik gabeko garagardoa. Hala, mototen dugu holan, apur bat. Piskat, bale. Zu sartu hor daztezu niri bolea eta nik zuri bolea. Sartuten badotxut holan basuen, ba edan behar dozu. Orduan gauza da, nik horrea bota eta sartzen deten basoan hori eran behar dezuzuk. Bai, ni Juan eta zu Teresa. Bale. Zua, Teresa bai, Juan. Fallo, Teresak. Jolin, nire punteia. Beste bat. Teresa, ui! Jode! Uf! Uf! Agur! Osatako celebre bat da, eh? Hala! Ez, esan dutxu ni ez nazela. Beste bat! Beste! Ez da gau! Bai, venga, txikotxut. Oi, ama. Ba, eske gainera zara txarra, eh. Venga, bota, txikotxut. Oain bai! Eta hori nire dombe osu. Ah, no, ez nik. Zuke da bera. Mira, Lea, Teresa. Ai, nekatuta da nahi naiz. Gora da Santa Teresa. Gora Santa Teresa. A ber, hemen lista jarraitu behar deu. Oain daukagu. Kara, karaoke, ah. Ze kantu kantetuko zenukezu karaokean, goizeko iruretan. Ez daki, teres tu edo lango zozer, eh? Como el agua de baina beste batzuk dauz behar, eh? Hori da, igual da loiteko joateko. Eres tu. Ez noa abestuten, eh? Joder, bai, niko oso baizkia beste. Bai, agotxo nega zelan gure osua. Bueno, vale, ez dauk antau. Ui, meza. Hori bebai paso egin aldozu. Meza eta bueno, meza eta gero, joaten da triki, eta bajatuten da eleizatik tabernara, triki-trizagaz, eta bueno, da polite. Trikipoteua. Trikipoteua. Hemen irakurri de, trikipoteua. Osatako entzat da oso importantea trikipotea, da, bueno, herria iteko eta hori, orduen gukin dugu hau, zimaz, da osatako mapa bat, eta bueno, hemen erakusten dira esentxuk diren txosnak, osatako tabernak, importante, hemen iten da herria, hemen iten da herria, ez azkenean esten zara mugi duten alde batetik bestera. Hemen osaetan ez galtzeko, egiten dute trikipoteorako mapa bat. Lehenengoa, txosna bat. Txosna bat hor barruen. Hor barruan. Txosna bi, kanpoan, egon gozan hor. Taberna izazmendi, beste plazan. Bale. Adela etxea, beste taberna bat. Adela etxea hortik? Adela etxea hor. Bale, eta? Hori bus geltokio, dauen lekuen. Ez que... Importantea. Beste hor baten moduen. Ez que oso nada ze, klaro hemen mapa ikustezu, eta gero daude, zeitik, lau txosna, lau toki leku berdinean, plaza berdinean.
Bueno, bai, oi, herri txiki bada, zer gure oso egotea, una megastruktura, edo. Ozaetako festetara etortzen zaten nahi, lasai, etxeate galduko. Tarraituko dugu honekin, lisker! Da, erromeri bat, eta, bueno, ba, joten daudanatik, roka, euskal musika... Baina, ez que hemen jartzeu taldearen gau pasa, zeotia, gau guztian? Bai, bai, zazpira agarte. Ze? Dos, bai, bai, zeiterdi zazpira agarte. Ze? Bai, bai. Ordu bat janazita zazpira agarte bai, lisker. Bai, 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 bai. Bueno, eta abeslaiak, zea, hau txakimukatzen du. Euren arazoa. Soldatan barruen da. Hala, hala, lisker. Eta gero hemen, barkatu, baino, herri gozai aurretik ikuste daula ustekabeko dueloa. Bai, kurioso jakin zer dan. Jo, sorpresas betia da. Bai. Gure, bai, nahiko ez dut ba. Bale, venga. Hala, guazen. Guazen. Ui. Ibai. Zer da, hau? Bueno, hau da, dueloa. Duelo? Borroka inbea da, bata bestean kontra, eta, bueno, lehenengo aia usten dana, ba, eliminaute. Zimaz oso simplea, baina, bueno, ba, gaueko ordu biter dietan, ba, nahiko barregarria. Bueno, ba, hasiera mango diogu Santa Teresa eta... Versus San Juan. San Juani, ez da? Etorri nigaz. Ui, ez que ez detik usten. Hala. Kontu zei, bai? Venga, eh? Bat! Bat! Bi! Suabe! Ibai! Venga! Venga! Abuso! Guardia Sevilla! Guardia Sevilla! No, silenz! Ez ditut besoak altxa? Baina... Ya está, nahiko, nahiko. Beste bat, beste bat. Beste bat, basu, orduen. Ai, oi, ez dut jaiki. La junta. Tira, tira. Hortxe, hortxe, ya está. Ya está. Beba, funarea. Bat. Bi, eta iru.